Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan bigarren mailako ekuazioen soluzio kopurua kalkulatuko dugu bigarren mailako ekuazio hori ebatzi barik, bai? Eta zelan lortuko dugu hori? Diskriminatzailea erabiliz. Diskriminatzailea errokarratuaren barruan dagoen adierazpen hori da, bai? Eta delta letra grekoarekin adierazten da, bai, noizbait behar bat ikusiko duzue bai, baita D majuskula bategaz. Bueno, badakizue hau bigarren mailako ekuazioak ebazteko formula orokorra dela, bai? Orduan esan bezala, diskriminatzailea erro barruan dagoena, eta kalkulatzen dugunean zein dena adierazpen honen balioa, bai, zenbakizko balioa, aztertu behar dugu. Zer aztertu behar dugu? Aber, positiboa den, bai? Eta zagertatzen da delta edo diskriminatzailea positiboa denean, gure bigarren mailako ekuazioa bi soluzio izango dituela, bai? Bi soluzio ezberdin. Delta diskriminatzaile hori 0 bada, gure ekuazioak izango ditu bi soluzio berdin, edo soluzio bikoitza, bai? Eta azkenik, delta negatiboa bada, ekuazioak ez du soluziorik izango, bai? Adibidetxo honetan, kalkulatuko dugu diskriminatzailea eta esango dugu ea zenbat soluzio dituen ekuazio hau, bai? Horretarako, egingo dugun lehenengo gauz izango da identifikatzea koefizienteak A, B eta C, ordezkatuko ditugu formulan eta azkenik eragiketak egingo ditugu, bai? Orduan, ekuazio honetan A-ren balioa isakarratuaren koefizientea bat da, B-ren balioa -6 eta C-ren balioa gaiazkea 5, bai? Orduan, hartuko dugu formulatzoa eta ordezkatuko dugu. B karratu, -6 karratu, -4 bider A, bat, bider C, 5, bai? Orduan, delta berdin, -6 karratu, minus bider minus plus, 6 bider 6, 36, minus lau bider bat, minus lau bider 5, minus 20. Beraz, delta berdin, 36 ken 20, 16. Bai? 16 positiboa denez, kalkulo gehiagorik egin barik, gu badakigu ekuazio honek bi soluzio ezberdin izango dituela. Eta jakiteko zeintzuk diren, badakizue. Formulatxo orokorra aplikatuko dugu. Hauxe izan da guztia. Gogoratu, bai web orrialdean, bai YouTubeen jarraitu jakindun.